bake eta on. Ongi etorriak, Arantzatzuraino, bertaraino, etorri zaretenok. Baita segure irratia eta interneten bidez Eukaristian parte hartzera zoaztenok. Kristoren piztuera ospatzen jarraitzen dugu, eta gaurkoan Jesus hartzain on izateari begiratzen diogu. Berak zaintzen gaitu, berak babesten. Presta dezagun geure izate osoa, misterio hau ospatuz, gure bizia berritzeko. Zutiturik, kantuz emango diogu hasiera ospaketa honi. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Arreba eta anaia maiteok, gure hartzain onaren bakea eta onginaia zuekin. Jesus da gure bizia, bera gure bidea eta egia. Berarekin bat eginik bizi nahi dugu. Horretara jarri ginen, bataiatuak izan ginen egunean, bataio hori gogoratuz ekin behar diogu ospakizunari. Bataioko ponte maitetik, askatzaile datoz urak. Erabat berrituko gaitu, urauen espiritua. Erruki dakigula jainko ahal guztidun eta on bakarra, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara.
Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Deno. Aintza zeruetan gainkoari, bakea lurrean gizonari. Añaundi eta eder zaitugulako, gorazu behedenkatuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan gainkoari, bakea lurrean gizonari. Jainko jauna zeruko errege, jaungoiko baita ahal guztiduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan gainkoari, bakea lurrean gizonari. Jesu Kristo jainko jauna, aitaren seme, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan gainkoari, bakea lurrean gizonari. Zu bakarrik santua, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko baitaren argita. Aintza zeruetan gainkoari, bakea lurrean gizonari. Zutiturik. Egin dezagun otoiz. Jainko ahal guztidun beti erekoa, eraman gaizazu zeruko pozetan partaide izatera, fededunen artalde apalau heldadin, beraren arzaina eriotza garaiturik iritsi den ospera. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldieta. Apostoluen inguruan sortutako elkartearen testigantza, aberasgarri dugu gaur senide elkartasunean bizitzeko. Jesus fedez onartzeak egiazko bizia ematen digu. Pedro, lleno del Espíritu Santo, anuncia la buena noticia de Jesús ante los judíos que le interrogan. Hoy ante nosotros. Escuchemos. Apostoloen eginak liburutik. Egun haietan, Pedrok Espiritu Santuaz beterik esan zuen. Herriko agintari eta zaharrok gaur gaixo bati eginik mesedea dela eta noren eskuz sendatu den galdetzen diguzue. Bego beraz, argi zuentzat guztiontzat eta Israel herri osoarentzat zuek gurutziltzatu
eta jainkoak hilen artetik piztu zuen Jesu Kristo Nazaretarren izenean duzuela gizon hau zeuen aurrean sendaturik. Jesus hauxe da zuek, etxegileok, baztertutako harria giltzarri gertatua. Honengan bakarrik dugu salbamena, ez baitugu jainkoak gizon emakumeoei beste inor eman eguzkipean, gu salba gaitezkeenik. Jaunak esana, Eskerrak zurea. horra giltzarrin da jarria, etxegilek baztertu zuten hormarria. Horra giltzarri da jarria, etxegilek baztertu zuten hormarria. Eskerra jaunari ona bai da, haren maitasuna betikoa bai da. Hobeda jauna gamba bestea, gizakiaz bidatzea baino. Hobe jaunaren babestea, haundizkiez fidatzea baino. Horra giltzarri da jarria, etxegilek baztertu zuten hormarria. Eskerrak zuri erantzun didazulako, nire salbatzaile izan zarelako. Etxegilek baztertutako harria, giltzarri gertatu da, jaunak egin du hori, gure begien harrigarri. Horra giltzarri da jarria, Etxegilek baztertu zuten hormarria. Jesusi esker, zeniditasun berri batean sartua gaude. Jainkoa aita, Jesus zenide nagusia eta besteok anaiarreba. Elkarte berria sumatzeak bizia alda erazten du. Juan en su carta nos ofrece palabras de alegría. Somos familia nueva. Escuchemos con gozo. San Juan apostoluaren lehenengo gutunetik. Zenide maiteok, begira zenbaterainoko maitasuna agertu digun aitak, jainkoaren seme alaba izan baitaramagu, baita izan ere. Ona zergatik munduak ez gaituen ezagutzen, aita ere ezagutu ez zuelako. Ene maiteok, orain jainkoaren seme alaba gara, gero izango garena oraindik ez da agertu. Badakigu Kristo agertuko denean, haren antzeko izango garela, den bezalakoa
ikusiko baitugu. Jaunak esana, eskerrak zurikana. Jesusen hitzak entzungo ditugu orain. Bere buruaz ari da, eta gu tartean sartzen gaitu. Entzun diezaiogun hitz hauek gaur guri esanak. Escuchemos las palabras de Jesús dichas hoy a nosotros. Zutiturik, aleluya abestuz. Naiz, hartzaiona, dio jaunak. Ezagutzen ditut nire ardiak, eta baita ardiek ere ezagutzen naute ni. Jesucristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aitza zurik da. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien farisearrei. Ni naiz hartzaiona. Hartzaionak bere bizia ematen du ardiengatik. Morroiak ordea, hartzaia ez denak, ardiak bereak ez dituenak, ikusten du otsoa etortzen eta ardiak utzita ihes egiten du. Otsoak harrapatu eta sakabanatu egiten ditu. Morroiari ez baizaioa axolarik ardiengatik. Ni naiz hartzaiona. Ezagutzen ditut nire ardiak, eta neureek ezagutzen naute ni. Aitak ni ezagutzen hauen bezala, eta berdin nik aita. Gainera, nire bizia ematen dut nik ardiengatik. Baditut, artegi honetakoak ez diren beste ardi batzuk. Haiek ere erakarri beharra dauzkat. Adituko dute nire ahotsa. Eta hartalde bakarra izango da, eta hartzai bakarra. Aitak horregatik maite nau, nire bizia ematen dudalako, berriro hartzeko. Ez dit inor kentzen, neronek ematen dut neure gogoz. Nire esku dago bizia ematea, eta nire esku berriro hartzea. Agindu hau hartu dut nire aitagandik. Jaunak esana, eskerrak zurik
Kristausen ideok, aurreko hiru Pasko igandeetako Eukaristian, Jesus guruziltzatua, hila eta obiratua, pizturik agertuz bizi izan dugu. Bere ikasleek bezala, Jesus piztuaren aurrean denetik izan dugu guk ere. Batetik, bihotza gainezka poz, bakea zuei esan digunean. Bestetik, ezin sinistua ere bai, Tomasen antzera. Izan ere, nola sinetsi benetan Jesus jaun piztua, berau gutako bakoitzari benetan ezagutzera ematen ez bazaigu bizitzan. Bestetik, zalantzak ere izan ditugu, jaunak ondo dakizkien zalantzak. Gaur 8 esan zigun berak, zergatik sortzen zaizkizue zalantza horiek barruan. Ikusi nire eskuoinak, neu naiz. Laugarren Pasko igande honetatik aurrera, ez dugu gehiago Jesus piztuaren agerpen pasarterik irakurriko. Baina bere presentzia bizian jarraitzen dugu noski. Erioak ez baitu harengan aginterik. Eta ni zuekin izango nauzue azkenera arte agindu baitzigu. Gaur, Jesus hil eta piztua honela aurkezten zaigu. Neu naiz artzain ona. Seguraski, artzain onaren irudiak berezko simpatia eta atsegin sentipen bat eragiten dizkigu. Ez dago gaizki, baina horretan bakarrik ezin gindezke gelditu. Izan ere, Jesusek neu naiz artzain ona esatean, bere burua bestelako artzain lapur eta artzain morroiengandik bereizten ari zaigu. Artzaina, herri agintariei ematen zaien izena da Biblian, eta nahi baino ugariagoak izaten ziren artzain txarrak eta kaltegarriak Kristo aurreko jainko herrian, Israelen. Eta bere ondorengo elizan ere, gure artean, zer berritu eta hobetu asko dugu arlo honetan. Adibide argigarria dugu Ezekiel profetak digun hau. Honela mintzatu zitzaidan jauna, giza seme, hitzegin nire izenean Israelgo artzainen kontra, eta adierazi ezaiezue nire mezua. Ez dituzue ardi ahulak indartzen, ez gaixoa sendatzen, ez da hanka lotu ere hautsia duenari, ez duzue desbideratua hartaldera ekartzen, ez da galdutakoaren bila joaten ere, baizik eta indarrez eta gogorkeriaz ezarri diezue zeuen agintea. Ni neu egingo naiz hartaldearen kargu, neu arduratuko hartaz. Testu inguru eta panorama honetan esaten digu Jesusek, neu naiz artzain ona. Artzain onak bere burua ematen du ardien alde. Zehatzago esan da, hitzok eta ondorengoak fariseu eta judu agintariei esaten dizkie, orduko artzainei eta guri ere bai noski. Horregatik, geroxeago Jesus preso hartu nahi izango dute.
Ari honetara dator lehen irakurgaian Pedrok agintari eta zaharrei esandakoa ere. Jesus hauxe da zuek etxegileok mezprezatutako, bazter utzitako harria, giltzarri gertatu dena. Azken batean, Jainkoak Ezekiel profetaren ahoz agindutakoa, ni neu egingo naiz hartaldearen kargu, Jesusengan bete du, eta betetzen ari da. Jesusek gurekin darabilen arzaintzan, Jainkoak betidanik gureganako zuen asmoa burutu du eta burutzen ari da. Bera izan personalki gure hartzain. Jainkoak ez du onik bereak dituenak behin betirako berarentzat hartu arte, bere hartaldeko ardi egin arte. Hau baino berri unkigarriagorik eta ederragorik ez da. Baina berri hau ez da komunikabideetarako egiten dena. Berri hau altxor ezkutatutakoa da, gutxietsia, ukatutako Jesusengan gertatzen zaiguna. Ezagutzen ditut neure ardiak, eta ni ere ezagutzen naute neureek, esan digu Jesusek. Eta hori entzutean, bihotza pozten bazaigu, Jesusek bereak gaituen seinale da. Jesusek eta berarengan Jainkoak beren bizia guregatik emateraino maite gaituen berridunak gara, jakinean gaude. Berak nola sendatu izan gaituen jakitun. Gure hanka eta bihotz hautsiak nola konpondu eta gozatu dizkigun jakitun. Goian zerua eta behean lurra genituela, nora ezean, bizitzan galdurik genbiltzala, gure minez, gu aurkitu arte bila ibili zaigun Jainkoa topatzeko grazia paregabearen onuradun gara. Hitz hauei kolorea, musika, bakoitzak bere esperientziatik jarri behar dio. Ba aldet olako historiarik Jainkoarekin. Bilatu aurkitu alnau Jangoikoak besteek utsegin didatenean. Grazia hau eman zaigunok Jesusen ikasle bihurtzen gara. Grazia honen aurrean eguneroko ikasle ezjakinak gara, egunero ikasi beharrekoak. Jesusek bere hartaldera biltzen gaituen ardiak, egunero nola zaintzen gaituen esperimentatuz. Ardi ikasleak garela esan genezake. Eta Jesusek bera eta gure arteko harremana zein aberatsa eta bikaina den irakasten ari zaigu. Berak esan digu, aitak ni ezagutzen eta nik ere bera ezagutzen dudan bezalaxe, ezagutzen dugu guk elkar, Jesusek eta guk bere ardiok. Jesus hartzain onarengan Jainkoak oso etxeko hartu gaitu. Gizakion burokraziazko protokolo eta etiketarik gabe. Horixe esan zaigu bigarren irakurgaian. Begira zer nolako maitasuna izan digun aitak. Jainkoaren seme alaba izena baidaramagu eta izana ere bai. Eta oraindik
Hau zertan bukatuko den ez dakigu, baina hobera egingo du. Bukatzeko, goraxeago, ardi ikasleak garela esan dut. Besteak beste, bi ikasgai aipaditza da. Bat, Jainko honenganako bihotza bete eskerron apalean bizitzen ikasi behar dugula, egunero. Eta bi, Jesus artzain onak ez gaitu gu bere ardi bakarrak. Gure bihotz osoz bat egin eta bizi behar dugu Jesusekin eta bere aitarekin, bere ardi galdu guztien minez aspergabe darbilen bilaketan. Jainkoa etsigabe bereen bila dabil munduan zehar. Sufritzen, ezinean, etsita dauden guztien alde. Izan gaitezen Jainko baitaren eta Jesusen testigu geure inguruetan. Batez ere jakinik geran hori, bihotzetik geran hori, horrek erakusten duela norenak geran. Eta horrek erakarri ditzakeela Jesusengana gure inguruko gizon emakume lagunurko guztiak. Izan gaitezen beraz, zerbitzari eta otoizelari gure Jainkoaren aurrean. Egin dezagun gure fedearen aitortza. Sinesten alduzue Jainko baita ahal guztiduna zeru lurren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjina gandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesteno jauna, Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Sinesteno jauna, Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Jesu Kristoren ikasle eta jarraitzaile bezala, otoitzegiogun aitari gizon emakume guztien alde, guztiok bizia ugari izan dezagun. entzun jauna gure eskaria. Gure otoitz honetan, Elizan hartzaintza lan ari duten Eliz zerbitzariak edukina ditugu gogoan. Jesus hartzain ona izan dezaten beren eredu herria gidatzean. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Munduko gizon emakume guztien alde egiten dugu odoitz.
Jainkoaren espirituak guztiak eraman ditzan maitasunaren eta bakearen betera. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Ez ditugu ahaztuko sufritzen dutenak eta batez ere gerraren eta gorrotoaren sufritzaile diren hirugarren munduko pobreak. Hoien gurutzea piztuerako poz eta askatasun bihur dadin. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Egun hauetan, batailua edo lehenengo jaunartzea edo sendotza hartzen duten aur eta gazteak izan ditzagun gogoan. Jesusen familiako izateak pozez bete ditzan. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Hauek dira aita ona gure eskariak. Emaguzu zure semearen garaipenari dagokion poza eta bakea. Jesu Kristo gure jaun beraren bitartez. Amen. Sinesten dut bizia, pozten hau biziak, poz betirainokoz. Biztu da Jesu Kristo, sekuletako poz. Sinesten dut bizia, ari zor natzaio, ari eskerrak naiz. Arretaz du zainduko, ospatuko dut maiz. Sinesten dut bizia, betirako doain, alaita galanta. Badut zertan gozatu, bai eta zer kanta. Senideok egigun otoitz Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Eskerrak ematen dizkizugu beti jauna, Pasko misterio honengatik.
Egizu, etengabe gertaberritzen ari zaren gure erospenak, ekar diezagula betiereko poza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, gaunakan dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokina eta zuzen. Egoki da, bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz eta bereziki Kristo gure Paskoa, gure hartzainona, hil eta eskainia izan den aldi honetan. Bekatua eta eriotza ezerezturik, berak berritu du ondatua zegoen guztia. Eta beragan izan dugu berriro biziaren betea, zure larre oparoa. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, ire guztien jainko gauna, zeru lorrak eterik dauzka zure biztia, Osanna zeruko jendena, bedekatuan jaunaren izenean dagoena, Osanna zeruko jendean. Santu zara bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egizkizu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. hau da sinismenaren misterioa. Eta Kristus zera lakanta, zu berriz etorri arte. Hau berri ona. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez,
aldarean zeure zerbizari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, gaur Kristok heriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure itxasantuarekin, Fernando gure gozainarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doaksuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honenga, zuri aita jainkoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure renua, egin bedi zure naia, zerua bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun honetako ogia, barkatu gure zora, guk ere gure zordunei, barkatzen diegu ezkero. Ez gaitzazu ziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzegi. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizue, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinesmenari, ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue elkarri jaunaren bakea. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua,
Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Hona hemen Jangoikoaren bildotsa, munduko bekatuak entzen duena, gure hartzainona, egunero bila duguna, zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esazu bizpat eta sendatuko naiz. Den. Gurekin egon, gurekin gauna, behan jota hiltzegin, heldu dago nahi, iluna, gurekin egon, Zertaz mintzo zineten bihotzilun, ibili zola bihotzilun. Ara Jerusalenen eren egun, pesko zildela eren egun. Gurekin egon, gurekin gauna, oraino dugun hiltzegin, heldu da gaua, iluna, gurekin egon, Utarteko jendeak bizi dela, omen dabiltza bizi dela. Gizon zentzugabeak zein epela, zuen bihotza zein epela. gurekin egon, gurekin gauna, Oraino dugu hiltzegin, heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Kristok behar zituen jasan behar, horiek oro jasan behar. Piztu eta zadien ospean sar, betiereko ospean sar. Gurekin egon,
egin dezagun otoitz. Artzain ona, zaindu maitasunez zeure hartaldea, eta eraman betiko larre gurietara zeure semearen odol baliotsuaz salbatu dituzun ardiak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ni naiz hartzaiona entzun diogu Jesusi. Gu ere besteak lagundu eta babestera gomidatuak gaude. Izan ondo, beste bat arte. Jauna zuekin. Bebeinka zaizatela jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakea.